Getxon bezarritarrak gitzi ongare bizten bertotik, gitzi, ontata zamarrakaz. Ontata, ongare, bizten emeti bertotik. Ja gehiena kanpora beharren egin joten zienik. Bai, kanpoko sueldue eta gero etzen ganadu batzuk ez. Baina bertoti gitzi gauz, ni azkenekoa. Metia, bertoti bizinazena, ganadu ez. Atxo ez zaldeko horti bere danak utzik ja, gehienak, utzik. Txasiz beterik eta erdia abandonata. Herria zin zan asko. Ze haulekuna eta parajerako jente joteko behar lekutara eta trenbien ondoan eta ondo dago horri. Ja ez dau kullu bete itxeko ez bat behar, ez dau lur zati betorti algortatia. Dana dau beterik. Ni Juan Antonio, Zabal Ugarte. Bizimodu aldean gogorra soloti ataraten gendunguk eta esnea probetazaldu eta bizimodu beti. Goxi, goxea jaikoko argitien duen eta gaubeko amakatarzen otu barik. Eskolatik etorrikia itaurreko idin aurretik solora. Karramarro patzen solo eta egundu ustin lanien etzen. Eta lagundu gure zori. Lehen ez txekotxu ez emoten duenek etzen jaten zan. Oin bakizu, oin beste basoaz jatordu mile eta lehen ez txekoaz pasten zan, sarri. Arrutzek, patatak, indabak, eta ez txekoaz, ez txek emotiune pasten zan. Niri bizitze zen izen da, nik ez dut beharrik inon bez. Agrarian beti. Sartu nintzen hogeta 6 urtea zapuntan nintzen, eta gara orten jubilainaz, eta hori nahi etzen segidu hondik arren nintzen dut, nik honek gauzekaz. Ze gustatzen dut edako. Gure ama, gure oso baliente biek, zehate haiti eta ama gure oso baliente, eta nataringo. Eta enbre edozin gauzetarako, prest, gure ama prest beti. Eta egunero plazara. Hemen joten zan Portugaletera. Politela bai. Zer lopustu giminten gendungu, kurioso. Berti zaratak, neuri, bera, zaratak, baina, joten ginen danatara. Hala, biber dion berdu. Bankuko, Rosa, mañana tienes que venir tal plaza. Tu es la que luces todo eta, hala. Lehen plazak, ez ne martxegunduz zitien plazara, amaz, joten ginen, ia zinintzen esposiziñotara joten beraz, Bilbora, Jonaselako 40 urte, Santo Tomasetarani. Ostantzen Santo Tomas izen da, niretzako egune handiena. Izen da eta izo da. Gure amazelan izen zen. Ni hemen ondoan, jertzea zuleaz eta nauni inozente bate modu. Haik urte Bilbon. Badaia, bero geldi pentsale amaituten dala hau bere geldi-geldia. Bai, ez dau lengurik, ez dau ja lengo modun da. Gazkia duz, nahi. Opa. Joten nintzen nenidik ez... Lengua beste gauze bat izen zan, lehena ez zalde danak emeti alkartute zeune, ganadu godu asko giau, ja ganadu berez da emeti ja inon bez ja, bakarri naunik guztetzen zatelako zantzene, getxoti bere ja ez dau ganadu ez dau ez ebez, ja. Kooperatiba berez harratu, ja, dana. Handik arten gendun lehen pentsue kooperatibati, kamilkade pentsu hilerik hilero ganaduntzeko eta bere ja, dios, ez dau bit. Ja da kanbiata da guztia. Ja ganadun ja inok ez du gure ja ganadurik ja. Ja ganadunek gauze ja ez du gure inok ja. Asi hemen, beste etxe zarren bota zana. Jauri, ez talde jauri zen zana gure etxea bai, bota juden. Etor zan espropiazioak iuzkoen autobiek eta urten indar, izilik.
eta gero esan utzen ez nik lurre asko dekulez eta ganaduk eta, bueno, etxe barri eta gorta barrik eskatu gendu. Iluen zubia, eta, bueno, ordu beten gorta dana. Koizuen duen gorantza etornitzen ni, txakurre soltakatzeak gorantza etornitzen ni. Tristea izan zana, tristea. Eta bizu zan pabeluia, hemen bero tamar behioten ziren. Eta txalak eta bai, emeti bidea aurreki. Hemente jabane bat, eta hemen ez zalde eta portale. Eta emeti gorantza solotara, jagurpide. Badinotzu botan zan, eta itzen gendun madari bet. Madari eder bat daual. Han madarin atzean ez alde. Han hau egon zan, ez jauri, han egon zan. Honeri indotzu injartu hangoa. Horrek eta horrek handi. Hone direz, oin dauza urtetan hondik arren azken eta belutxu urteten dute. Bai, hango bertoko, ies hauk iduen madarik. Ies on ziren, hango madarik hemen on ziren. Hau madarik oso da, konferentziko dau. Urte askotan emuizkoen saria, 5 peseta orduna haik urtetan portalten hain madarik haitik. Esposizioarako madarik izi ziren. Handau madarik, ja zarraia. Nire 3 urtea jubilan azela ja, etorriaten paper ja ustea se puede jubilar, eta, bueno, inintzen eta ustea datoren urteriko na enerotia kobralitik ja, jubilazioa. Eta posik. Osasunik jainko eskarrak emon, aukidot eta lotu barik lagundu eta indot eta, oin bere ez naz lotzen. Geldi, ez naz lotze zoin bere. Asko beto egiten, zehoz egiten asko beto gauz, lotute baino. Ez ne gauze handi da, ez zen alimentu asko kalzio handi, ez ne. Eta, bueno, nik ja jubilatetuko no gure du, honek gauzek ez dutxuz gure nio. Gonstantzen, gure banunen alkila, igual gorte alkilako nendun, baina, bueno, hau sartu zen, laguntzen niri saltzak ataraten gauetan, eta, oin bera da bilemen. Gustatzen dako, Beti zen eskaletarra, baina, bueno, familiako asko baserritarrak eta beti baserrian ikerun bai, bueno, beti ezagutu eta. 3 urte daroz hemen, 3 urte edo daroz ja hemen ja. Eta hemen dau, positabil ganadu ez eta bakitzu lagunek eta indotxuz eta bado geldi sartzen martxera eta hemen dau mutile, hemen dau. Ni etorri nintzen lorasi moduan makina gordetzeko. Eta hasi nintzen laguntzen necesidadea ikusten duena. Gorta garbitzen edo, solon laguntzen eta gitzinaka gauza gi hau iten. Baina hori, danetarik, baserriko beharrak. Ni konturatu nintzen, joten nintzela beharrera, eta egoten nintzela ameko gauzekaz pentsaten. Ia zeriko dut, edo behi hau ez dakitzen, edo solarin behar du gauzaren bat, eta ia konturatu nintzen hau gustatzen zitzaidala nire beharra baino gi hau. Eta pentsatu nindun joanen niri eskaintzea oferta bat. Ia albanitzen etorri ona, esplantazioa segituteko, eta hori, berak pentsateko denbora bat, emon, eta lortu nindun. Berak maite dago, orduan berak guztua sartu egan. Gazte bat etorri eta esplantazioa segituteko esan, posik. Gainera bela jubila zen, eta esan zioten ezingo salaion Santo Tomasera. Eta berantzako hori da oso importantea. Eta aurreratu gendun nire alta, nire izenean Santo Tomasera joten. Aio, baina, ulertuten da. Atxu Bilbo, saria koste. Beste bizimodua da. Zutzako da, eta gaina gustaten badatzu, pentsa barik itu duzu. Tratortxu berero zideu, eta geldi laguntasune asko iten dut tratortxu, zaztatarako eta solorako eta duzideko. Hemen ikasten duzu beti da zer barriren bat, gauza ez dakizun gauzaren bat. Ikusi, galdetu eta egin. Hemen problema soziala da. Hain gauz ez dakizan esan. Aizialdi kulturaren denporan gauz. Ez dago, esfortzuaren kultura pasa da, toin ozio da importantena. Jenteak ez da gure, nire moduan,
eguneko ordu danak, eta bai, egiten duzu afari bat, edo bai, oporrik ez, eta hori. Ni ez do pentsaten hau remedio askori dekorik. Daraman bidea, txarra. Bado, astiro badoa. Sartu da, geldik badoa. Gaur ondo bihar txartu aurrera. Hemen da hemen. Egunon txarrok beste batzuko bat, egunerik egunera aurrera. Juana gazte da ondiokarren, baina mentalidadeko oin 200 urteko. Estaria putxu bat moderno, eta internet, eta lehidu hortik gauza, barrik eta... Egunotan ez dute karnitu nintzen gure bez. Nire martxea. Telefono betikoa, bateaz nahiko da. Hone deke ia putxu bat sarrak bere, eta gauzak aldatzen direz. Eta konbentzi behar dozu zeo zer barri probateko. Badeko gure gauza bere. Matrimonio modu. Andre Gitxona modu. Al revés, es a la B, ikasle, de mantenimiento. Behar ginen, no. Garbi ikusiteko. Bueno, bai, mantenimiento. Ama, maialen amasa mudioko da. Euskara nik herrikoa, bertokoa. Hemen gero ikastolakaz bakizun bere beste euskara bat da. Bai. Nik atxinekoa, zarra. Bai. Eta hone barri. Bai. Zerla berbak atxinekoak, Horrek ez dute betireko. Nik entzute bere gure nik asko, horre berbak, Gure zokaz. Ikizietzen. Bai. Gure haitik, defuntu haitik eta danak haitik atzetik etor da. Erentzi haitik ja. Gure haitik lehioako izan zen semea. Eta jakitun ondo bere. Eta gure amazetzen danak itxingen duen euskeraz. Hemen ja gure zo ja legia haitik jondirez dana ja. Eta ez da gaztetik gazterik bertoti bizi dana ja. Ez da. Ni beti dut batuaz, ni ikasi benetan ni ikastolan ikasi dut. Etxean itenen duen, bai esautu da Bizkaierako berbak eta amamagaz eta bai agitzi zen nire gurasok egin du erderaz beti. Badaki euskeraz baina ez solturaz. Niri gustatzen da asko euskera natural hori. Galduko da bestela. Oso ondo dau estandar bat egotea, falta zen euskerantzako, eskolarako, administraziorako, danerako, behar da estandar bat. Baina polite da berezko euskera. Interesa beti eukidot Bizkaieraz eta baina joan egaz, ikesi holan berbeiten joan egaz eta beste oin indoazen lagun batzuekaz, mundu honetako lagunekaz, bai Goierrikok eta Loiukok eta bueno, badabil ikasten, gitxinaka. Baina bere, bai kostaten dako, baina beren egondik arren beren euskera ziten dugu. Iten dugu, bai. Ni inotzen zarri askotan hori begia edo beste edo gauzek eta bai, berak esaten duz. Esaten duz bera bere. Hemen ez dago abresimenturik. Hemen beti da zehaz eriteko. Abresimentu horrelako berba zarrak egon gara berbetalen medidak eta 2 litro esne, asumbre bat eta behien pisuaz berbaiteko erralde bat 5 kilo, txarrik adibidez arroatan egiten direz, 12 kilo terdi, horre gauzek. Getxoko euskeraz gure dude, denderuk eta danak euskera erosten jonditzi zela, baina euskera nik ez dut barruntaten inor bere. Ez zen bai, gure zoko, igual umek iten dude gure zokaz berbe, baina kalien eta lana nik ez dut barrunta. Ez dau, lehen gogoa ez dau. Sí. Mira, que tocarle a la letra mayor. Berak flipaten da asko interneten asuntoaz eta nik egiten doaz argazkiek eta jendeari erakusteko, etorteko jendea bere, edo eskolatik ekarri umeek eta... Etorten direz irakaslekaz etorten direz. Ikusten, kanaduk eta untxiak eta usoak eta danatari gomenoten dire posik, joten dire gero etzetara gure zori kontaten posik baino posiak gure zokaz. Umetxok, honek gauzek ez du ikusi eta alauzeko untxitxu, txikitxu, atara biti eta pasa eskoa. Dana gure, dana zarataka posik.
postute ume. Deke atzaskalak, Baina kontuz. Bai. Beti, tripatik hartu. Emate, atxuko hemendik. Oiek ez dut ez. Kaleko. Ya está. Por pueblo sobre la kaleko. Belarra jaten dago, normal. Hori ez. Baina garitzen da. Ikusiko duguz behiak, bueno, San Nikolas ikastolako nire tutore izan zen irakasle bat entera zen, nire amak behar egiten daue ikastolako jantokia. Eta entera zen, eta beran okurrentzia izan zen. Ume direkatzin berdakie, txikari ikusten gauze. Ume bere gaur ez daki ez ne beren non urteten den. Ez daki. Ez daki gaurko ume. Ez du ikusi behi bat erazten. Ez daki. Gaurko generazio ez daki ez ne beren non urteten dut. Gutxienez ikustea, etnografikoa gutxienez. Ze jenteak ez daki... Zek zer. Jenteak askok ez dau jakiko. Artaburu bat zelan da, berez? Artaburu bat, berez, ez dakite zelan da. Edo esnean nondik urteten den. Edo nola jaioten den untxi bat, edo... Eserez, jenteak ez daki eserez. Dau deskonozio bat oso handia. Hau eta kalean arten. Atxo jaio zen hori. Igez etorziren adibidez hartoi minten, indugu, bueno, gu zaindu dugu, Tala urten basu. zehar. Etordiez batzen, indude... Gabi hartu eruduen errotara. Zuritu, Gabi. errotara joan, eta taloekin. Urune. Eta hori polite da. Urune, jateko. Artoaren ibilbide, deitu datze proiektuari, hori oso polite da. Ze bizita bat bere, bizita ondo da, bai omentzako polite da, zeo zer in eta atara resultatu. Eurentzako da dana da barri, dana da polite. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak. Gu sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak. Interesa sartzeo ganera, eta postenaz. Niri hau emondozte hori bizi modu bat, baina bere laguntasun barrik, ambiente barrik, eta euskera horreaz batera, etor da bere, eta posik. Euskara bat gauze ederra da. Ez ederra da gauze, ederra. Norberana da, hori berbea, norberana. Norberarik itxutien dutzo. Sustreie modun, sustreie etorditen ondo, landar etorditen gorantza.